Askotan ikusiko duzu YouTubeen, bideo bat amaitzerakoan agertzen direla esteka batzuk. Adibidez, alpidatxa egiteko zure kanalean, ala beste zure kanaleko beste bideo bat ikusteko edo. Ikusiko dugu nolagi, bale? Gaude YouTubeen, eta orduan lehenengoa beti bezala izango da gure kanalera joan. Bale, gure kanalean gaudenean, joango gara gure bideoetara. Edukia edo. Bueno, hemen aukeratu behar dugu bideoa, iraupen bat izan behar du, 30 segundu baino gehiago, baina, bueno, hartuko dugu edozeina, adibidez hartuko dut hau, eta ikusiko ditut zehetasunak. Eta zehetasunetan, hori da idazten duguna, egiten dugunean bideoa, badago amaierako pantalla. Zakatzen badugu hor, amaierako pantailan, baditugu plantilla batzuk egiteko. Adibidez, hemen esteka, bideo bat gehi arpidetza, hemen badaukagu erreproduzio zerrenda, batetara egiteko baitare, gehi arpidetza, hemen bideo bat gehi erreproduzio zerrenda, eta bideo erreproduzio zerrenda eta arpidetza. Egingo dugu froga honekin, adibidez, bideo bat gehi arpidetza, orduan sakatuko dugu, hemen agertzen zaigu noiztik nora ikusiko den, aldatu aldugu pizka bat nahi badugu laburragoa izatea, eta hemen badaukagu noski arpidetza gure kanalera, hor agertzen daia nire kanala. Eta hor agertzen dira bi elementuak, denbora lerro honetan, hor agertzen dira bi elementuak. Zerrenda edo, kanala eginda dago, badago eginda bere esteka, baina hemen bideoarena ez dago eginda. Orduan sakatuko dugu gainean, eta hemen bai, agertzen zaigu orain, zein bideo jarri nahi dugun. Ikuslearen txat honena, YouTubek aukeratuko du, aukeratu bideo jakin bat, hori nahi duguna, behar bada, gure kanaleko beste bideo batetara joateko, edo kargatu, kargatutako azkena, kargatu dugun azkena. Jarriko dugu aukeratu bideo jakin bat, agertuko dira gure kanalean ditugun bideo guztiak, eta aukeratuko dugu zein nahi dugun. Hemen mugitu aldugu jartzeko handiagoa, txikiagoa, eta nahi dugun lekuan, bestearekin bebai, hau da gure kanalerako esteka, arpidetza egiteko, eta eginda dagoenean, esango diogu gorde. Hemen bideoa aldatu dugunez, berriro onartu behar dugu ez dagoela eginda bakarrik aurrentzat. Agertu da lauke gorri batekin, abisatzeko. Eta orduan egingo duguna ja, izango da bideoa gordetzea. Gordeko dugu, eta orduan hemen ikusiko dugu bideoa. Aurrera egingo dugu. Eta, hortik, ez dakiz, hor agertu da ja. Oraindik ez da agertu. Orain bai, agertzen dira biak. Egiten badut klik bideoan, bideo horretara abiatuko da. Hori askotan ikusten dugu, eta batzuetan, batez ere, bideoa zerrenda batean baldin badago eta nahi badugu jendea jarraian ikustea, joan gara bideo bakotxean jartzen zerrendako hurrengoa zuzen joateko.